Egun on guztioi, agintari jaun Andreok, adiskideok, ongi etorri eta mila esker gaur eta bihar gurekin izateko modua egin duzuelako, ongi etorri Europako hizkuntzen aniztasuna aldarri, hizkuntz komunitateen bilgune izatea helburu duen 2 eguneko foro honetara. Eskerrak eman nahi dizkitzuet, erakunde antolatzaileen izenean, ia agorturik, ia leher egin dauzten gaituen urte amaiera honetan ere lanerako gogoz etorri zaretelako eta egokiera hau baliatu duzuelako. Europan 24 hizkuntza ofizial daude, baina hori ez gain, Europar Batasunean 90 eskualde hizkuntza edo hizkuntza gutxitu daude. Europar Batasuneko 51 milioi gara hizkuntza horietako baten edo besten mintzo garenak. Gutxituak dira hizkuntzak behar bada, baina 50 milioi lagun ez da gutxiengo bat. Egoera honek ez gaitu asebetetzen. Arrazoi askorengatik, gabezi egoera honek ez du bere horretan islatzen zer den Europa, zer den aniztasuna. Eta aniztasunak duen balorea eta duen balioa ez du bere horretan jasotzen. Gogoeta egin nahi dugu horren inguruan, hausnarketa egin nahi dugu horren inguruan. Eta bereiziki abian jarri nahi dugu egoera hori alda dezaken beste estrategia bat. Ala beste estrategia asko, arloko estrategiak aipatuko eta jorratuko direlako 2 egun hauetan. Europako gizarte zibileko eragileak elkartu dira hemen, erakundeak, adituak, ez da kongresu zientifikoa, 2 egun hauetan egingo duguna, foroa baizik, foroak duen izaera berezitik abiatuta. UNESCO etxeko Aran Atxaz zuzendariari emango diot lehen da bizitza, berak egingo du, ongi etorriko lehen pausua. Aran? Gipuzkoako diputatu nagusia, Gipuzkoako batzar nagusitako presidente anderea, Salburu Orde jauna, 2016 hiriburutzako kulturako, euskarako eta hezkuntzako zinegotzi ordezkaria, Donostiak San Sebastian 2016 zuzendaria eta kultur zuzendaria, jaun Andreok, lagun eta kideok egunon. UNESCO etxearentzat ohore handia da gaur Europa hizkuntza aniztasunaren foroa aurkeztea. Eskerrak eman nahi dizkizuet gurekin bat egin duzuelako. Ilusio handiarekin prestatu dugun zita honetan gurekin zaudetelako. Donostia Europako kultur hiriburua izan da aurten, eta urte osoan esan digu bere lelo nagusiaren bidez elkarrekin bizitzeko kultura. Elkarrekin bizi gara, eta aniztasuna da partekatzen dugun ezaugarri nagusia. Kulturaren oinarria hizkuntza da. Herri bakoitzak berea. Federico Mayor Zaragoza, UNESCOren zuzendari nagusia izan zenak, aste honetan bertan gogoratu digu, herri bakoitzak bere hizkuntza du, eta hizkuntzak guztiak guztion altxorra dira. Bizi berritu eta normalizatu egin nahi dugu hizkuntzen egoera, eta horretarako estrategia komunak ezarri nahi ditugu. Horretarako elkartu gara hemen, sektore publiko eta pribatuak, lankidetzan aurrera egiteko. Erakunde sozialak, ikerketa eta kultur eragileak eta gobernu erakundeak. Asko dugu egiteko eta asko dugu Europako eraikuntzari ekarpena egiteko. Izan ere, hemen ordezkatua dagoen aniztasuna aberastasuna da Europarentzat. Eta hori aldarrikatzea ere geure lana da. Hiztun komunitate eta hizkuntza ez normalduek jarrera sentikorra eskatzen dute. Justizia, demokrazia, giza eskubideak eta batez ere ekimenera eramango duten diskurtso berriak. Badaukagu diagnostiko nahikoa, egiteko eta aliantzak osatzeko garaia da orain. This forum brings together partners, organizations and specialists from civil society on a European level, as well as organizations from the world of research and culture and government bodies to reflect on and debate the different aspects of the development of minoritized languages in Europe. We are very satisfied that worldwide experts have accepted the invitation to participate in this forum. Researchers and experts from top European institutions, practitioners that work every day to promote language diversity and minority languages,
politicians, representatives of the civil society, and UNESCO delegates. We all have gathered in this forum to discuss, and most of all, to identify specific strategies that allow vulnerable languages to be revitalized and normalized. Hemos querido que este encuentro sea un foro. Los foros de la antigüedad tenían la función de compartir y renovar el conocimiento para avanzar. En los foros se hablaba de temas de interés público para contrastar y debatir y, sobre todo, tomar decisiones conjuntas. Muchos de los grandes logros de la antigüedad que han llegado hasta nuestros días surgieron en los foros. Por ello, la Fundación Donostia San Sebastián 2016 y UNESCO Etxea hemos querido retomar este concepto, un foro para dialogar, hacer propuestas y lograr acuerdos para proteger y promocionar las lenguas minoritarias europeas. No es casualidad que este foro se haga en Donostia, en el marco de la Capitalidad Cultural Europea. El pueblo vasco conoce bien lo que es ser una comunidad que está en el camino de la revitalización de una lengua minoritaria. Queremos construir sobre la base de nuestra experiencia y queremos enviar un mensaje claro al resto de las comunidades lingüísticas de Europa. Tenemos los mismos desafíos y estamos juntos para superarlos, para construir un proyecto europeo diverso, rico y en convivencia. Desde UNESCO Etxea queremos agradecer a quienes habéis trabajado con ilusión para llegar al día de hoy, a quienes nos habéis ayudado en todo momento en la organización de un encuentro en el que hemos puesto toda nuestra energía y voluntad. We also want to thank the close collaboration and support of European Council and UNESCO. Both institutions have participated since the beginning of the project, providing exceptional contributions to enrich the program, presenting their own tools for the promotion of language diversity. Bereziki, eskertu nahi dugu Donostia San Sebastián 2016 fundazioak emandako sostengua eta sortutako ikarlanak. Eskerrik asko ere fundazioko patronoei beraien babesagatik eta batzorde zientifikokideei. Hizkuntza aniztasunaren sustapenerako sarea, Euskal Herriko Unibertsitatea, Euskaltzaindia, Euskararen gizarte erakundeen kontseilua, Soziolinguistika klusterra eta Euskal Herriko Unibertsitateko munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedra. Hasi naizen bezala amaituko dut, ilusio handiarekin zuen hemen ikusita. Eta lanerako gogoz handiz gainera. Mila esker. Eskerrik asko, mila esker Aran Txari. 2016 urteak askotariko aukerak eman dizkigu, kultura hizpide hartuta era askotako gaiak jorratzeko. Eta hizkuntzen aniztasuna hoietako bat izan da, urte emankorra izan da, haunitz arlotan, Europako hiriburu kulturala izateak zirrikituak ireki dituelako, Europaren beraren eraikuntzan ezinbestekoa den aniztasun hori hitzez eta egitez aldarrikatzeko. Azken txampan txartuta dago hiriburutza hori, guazen aprobetxatzea, azken txampa hori ere, Xabi Paia? Eskerrik asko, Pili. Egunon guztioi, egunon Gipuzkoako aldun nagusia, batzar nagusietako presidente anderea, hizkuntza politikarako sailburu ordea, Donostiako udaletxeko euskara, Donostia 2016 kultura eta hezkuntza zinegotzi ordezkaria, eta gainerako ordezkari guztiei benetan, egunon eta eskerrik asko hemen egoteagatik. 16 egun falta dira urtea bukatzeko. Duela 500 bat hasi nintzen egunak kontatzen. Benetan, egunez egun, gogoratzeko zenolako lan handia den Europako kultur hiriburu bat antolatzea, baina zenolako plazerra den ere, zenolako ilusio, bide eta energia sustatzailea. Eta horri pasatzen ustea izango litzateke nire buruari barkatuko eniokeen zerbait. Artean, oraindik 100 egun gelditzen zirela, Etxepare Institutuak gonbidatu zuen Vincent Vilatoro, Ramon Llull Institutuko zuzendaria zena artean, San Telmo Museora hitzaldi bat ematera. Eta hitzaldi hartan, ondo gogoan dut, Vincentzek esan zuela, Europak eta munduak oro har, erabaki bat hartu behar zuela hizkuntzei dagokionez. Dilema bat daukala. Erabaki behar zuela ea kristau izango ote zen eta Babelgo dorrearen ideiari helduko zion, ulerraraziz hizkuntza aniztasuna gizakion kondena bat dela, zailtasunak ekarriko zituen bide bat, edo apustu egingo zuen, Aranatxak berak oso ondo azaltzen zuen bezala,
hizkuntza aniztasun oro bezala aberastasun ulertzeko eta bere kudeaketa zailean aurrera egiteko Europa bizikidetzan oinarrituta eleaniztuna izan zedin. Nik gaur ez dut esango ari erantzutera natorrela, baina argi dago Donostia 2016 dilemaren ze aldetara egiten duen eta zeren alde egiten duen apustu. Eta horregatik, duela 20 urte 1986an planetak lerratu zirenean hizkuntzen alde urrats handiak eman zitezen, gaur uste dut jadanik hala aurre ikusten nuen, baina uste dut hemen sentitzen dudala duela 20 urte hizkuntzen alde Europan bildu zen energia bera. 1986an Jacques Delorsek jaso zuen Bruselan hain zuzen ere, 21. menderako hezkuntzarako oinarrien txostena egiteko proposamena. Eta horietako bat izan zen, elkarrekin bizitzen ikastea. Hori erronka izango zen 21. mendean. Urte berean, Parisen, UNESCOk berak arriskuan dauden hizkuntzen munduko atlasa aurkeztu zuen. Foro honetan, bere bertsio berritua, eraldatua, erabat berria izango den horren aitzindari izan zena hain zuzen ere. Eta urte hartan ere, Bartzelonan, hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsala onartu eta sinatu zuten hainbat eragilek. 3 tresna horiek erakusten dute batetik elkarbizitzarako hizkuntzak ezinbesteko tresna direla. Ez gara elkarrekin biziko ez badugu elkar ulertzen. UNESCOren atlasak erakutsi zigun ezagutza ezinbestekoa dela. Ezagutzarik gabe ez dago diagnostikorik egiterik. Eta deklarazioak adierazi zuen asmoak eta borondateak ezinbestekoak direla. Eta hala adieraztea aurrera egiteko. Baina 20 urte geroago, uste dut hemen tokatzen zaigula asmo horiek ekintza bihurtzea eta tresna bihurtzea, ezagutza eta diagnostikoak tratamendu bihurtzea eta urratsak ematea aurrera begira. Eta agian ez da kasualitatea izango Donostia 2016 Europako kultur hiriburua bide honetan tokatzea eta elkar bizitza izatea gai nagusi. Harrotasunez esan dezaket, Donostia 2016 izango dela Europako kultur hiriburuen historian Europako hizkuntza gehienekin lan egin duen kultur hiriburua. Eta horregatik ez da bakarrik harrotasun puntua. Are harroago esango dut, nagusiki euskaraz lan egin duen Europako kultur hiriburu bati buruz ari naizela. Lan egin duelako gaztelaniaz ere bai, frantsesez, ingelesez eta beste hainbat hizkuntzatan, ondo ikusiko duzuen bezala foro honetan bertan. Horregatik guztiarengatik uste dut gure ekimenaren parte dela, nik neuk ere eskerrak eman nahi dizkiet Aranatsak aipatu dituen batzorde zientifikoko kidei, oso bereziki UNESCO etxeko ordezkariei, bai Aranatsa eta Ane Ortega eta beraien lantalde osoari ezinbestekoa izan delako beraiekin lan egitea estu eta gogor hau aurrera ateratzeko, enuke ahaztu nahi Donostia 2016ko lantaldea, guk ere lan handia egin dugulako eta lantalde osoari zinez eskerrak ematen dizkiot, eta kasu horretan ere aipatu beharra daukat kontseilua Donostia 2016 hizkuntzekin lotutako proiektuen kudeaketa kontseiluarekin egiten duelako hain zuzen ere, beraien jarraipena bermatzeko xede eta asmo osoz. Bukatzeko iaia eskaera bat egingo dizuet. Nik bizkaieraz egiten dut nire bikotekidearekin. Euskaraz nire nebarrebekin. Amarekin gaztelaniaz egiten dut. Lanean ingelesez eta frantsesez aritzea ere tokatu zait. Eta gauza bat garbi daukat. Europarra izan nahi dut. 25 kilo galdu ditut joan den urtetik. Baina gustatuko litzaidake hizkuntza horiekin guztiekin niretzat leku egotea eta leku egitea Europan. Eta hizkuntza aniztasunak lekua izan dezala bizikidetza eleaniztunean bizi gaitezen. Duela 20 urte hasi ziren asmo eta adierazpen horiek, foro honetan tresna eta urrats bihurtu daitezela, hemendik 20 urtera beste leku batean egon gaitezen. Eskerrik asko denei. Eskerrik asko, Xabi. 16 egun falta dira eta 3 emango ditugu hizkuntza aniztasunaren inguruan. Beraz, guazen bizkor denbora aprobetxatzera. Gainera, denboraren kudeaketa ikusiko duzue, 2 egun hauetan behintzat oso zorrotz eramaten saiatuko garela. Asko gara,
gai asko jorratu nahi dugu, eta era askotako izkinetatik begiratu nahi diogu eskuartean dugun auziari. Miren Azkaratek ordezkatzen du irekiera ekitaldi honetan Donostiako udala hitzetik hortzera ibili da EASO ederra urte honetan, miren ez bakarrik urte honetan, aurreragoetan ere izango da. Orain, zure txanda. Gaur goizean hemen bildu zareten agintari, unibertsitate, euskaltzaindia, erakundetako ordezkari, aditu eta gainerako lagunok egunon guztioi. Xabi Paiak oraintxe aipatu du 96an zenbat planeta lerratu ziren, eta hor aipatu ditu Frantzian gertatutako kontuak, Bartzelonan gertatutakoak. Gaur zorionez, edo niretzat behintzat benetan pozgarri da, 96 erreferentzia hartu eta handiko 20 urtera 2016 urte honetan gertatzen ari diren, egun hauetan gertatuko diren eta hauek utziko duten lorratzaren ondoren gertatzen jarraituko duten hainbat hizkuntza politikarako garrantzitsuak diren hainbat gertakaritan eta asmotan eta erabakitan Donostia izatea protagonista. Eta espero dut, hemendik 20 urte barru behar bada lehenago eta behar bada gero ere, baten batek gogoratzea 96an Bartzelona izan zen, Jacques Delors izan zen, Europar Batasuna izan zen, eta 2016an hainbat erakundek, hainbat eragilek Donostian lan egin zuten. Eta Donostia izan zen erreferentzia egun hauetan, eta Donostia izan da ardatz behintzat 2016 urte osoan zehar. Benetan nahiko nuke, harrotasunez, euskararen hiria dela aldarrikatzen dugun Donostia honek horretan ere bere hondarraletxoa uztea. Horretaz gain, gogorarazi nahiko nuke, esaten dugunean 2016 urtean kultura hiriburutzaren harira hizkuntza gutxituen inguruan gertatzen ari den hau guztia eta garatu den programa hau ez dela besterik gabe gertatua edo halabeharrez gertatua. Hiriburutza bat, eta hori behin baino gehiagotan ari gara aipatzen egun hauetan, ez da hiriburutza gertatu aurreko urtean edo 2 urte lehenago edo hasten, askoz lehenago hasten da. Hautagaitza bera lantzen denean, hautagaitza aurkezten denean, aukeratzen zaituztenean, eta hautagaitza lantzen ari zela, eta beraz ez naiz ari orain Donostiako udaleko arduradun gisa beste batzuek egindako lana eskertzen ari naiz. Orduan, nolabait, Europari aurkeztu zitzaion programan azpimarratu nahi izan zen Donostiak bazuela berezitasun bat Europan kontuan hartzea eta indartzea merezi zuena. Kultura eta hizkuntza gutxitu baten ordezkari izan zitekela Donostiako kultura hiriburutza. Eta hori izan zen Europak kontuan hartu zuena. Eta horrek isla nabarmena izan du programan, bai kulturan eta bai hizkuntzan. Eta hizkuntzari dagokionez, dudarik gabe, nik uste dut ez dela gehiegi defenditu behar foro honek duen garrantzia, baina horri izan ditugu beste egitasmo batzuk ere oso garrantzitsuak izan direnak, hitzargiak esate baterako uda partean izan genuena, edo tosta enbaxada mugikorra. Talde horretatik, hoiek guztiak metatuta eta egun hauetako gogoeta hau metatuta, uste dut ondo beteko dugula hasieran paperean jarritako asmo hura. Kultura hiriburutzak balio beharko zuela Europako gainerako hizkuntza eta kultura gutxituekin, komunitate hoiekin, herri hoiekin, loturak sendotzeko eta elkarlana sendotzeko. Espero dut hemen egun hauetan egingo den lanak, esan bezala, aurrera egiteko balioko duela, izan ere programa honetan ikusiko dugu batetik eragilei dagokienez hizkuntza politikan beti aldarrikatzen dena. Herri aginteak, beraz, hizkuntza politikan planifikatzeko erabakiak har ditzaketenak, adituak eta gizarte eragileak. Eta egunero
hizkuntza politika horretan ez bakarrik goikoek erabakitako aplikatu behar dutenak, baizik beti gora hori sustatu behar dutenak, proposamenak egin behar dituztenak. Eta hizkuntza politikan beti aldarrikatzen den hori goitik berakoa eta beti gorakoa, horren uste dut ispilu zoragarria dela gaur hemen bildutako multzo handi hau. I welcome all of the experts, practitioners come from other parts of Europe. I was saying in euskera that I think that this is a wonderful forum to practice and to share the knowledge, the worries we all have around education, around use of the language by youth. We all know that minorities' languages in Europe are in very different situation as regards officialization, as protection by governmental bodies, but at the same time, we all share more or less the same worries, and more or less we share the same problems. I really hope that those 3 days will be a wonderful opportunity and forum to share, to learn from each other, and to have a Europe a little bit more pushing towards the use protection of the minorities' languages, to strengthen all the effort made here and there to protect each of us our own language. So thank you everybody for your participation, for your contribution, and I really hope that this will not be a forum that will last just 3 days, but will be an opportunity to organize a net that will go and last long after the finishing of this forum. Eskerrik asko eta ongi etorri guztioi bihotzez Donostiara. Mila esker miren zure hitzengatik, ongi etorriko mezuak biribildu behar ditugu jarraian eta Gipuzkoako aldun nagusi jaunari, Markel Olanori, hitza emango dio jarraian. Markel. Egun guztiok, agintariok, lagunok, eta batipat Euskal Herritik kanpora etorri zareten guztioi ongi etorriak, Donostiara eta Gipuzkoara eta Euskal Herrira. Nire partetik behintzat, lehenago aipatuak izan diren zenbait ideia azpimarratzea izango litzateke helburu nagusia. Bata da, oraintxe Mirenek berak aipatu duena, eta da foro honen beraren antolaketa eredugarria da niretzako, eta eredu horrek markatzen du neurri handi batean hemendik aurrera hizkuntzaren normalizazioak, hizkuntzaren garapenak etorkizunari begira izan behar duen impulso importantena, eta da justu erakunde publikoen eta gizarte eragileen arteko elkarlana. Hor dago nire ustez gure hizkuntzaren bizi berritzearen koska nagusia. Hau ez da erakunde publikoen ardura bakarra, ez da gizarte eragileena bakarrik, baizik bien arteko elkarlana bistan da gizartearen eta hiritarren inplikazioarekin, baina gaurko foroaren antolaketa kodigo goietan egin izana, niretzako oso importantea da, eta mezu oso importantea da baita ere etorkizunari begira. Nik esango nuke, gaurkoan, azkenean 2016, Donostia izana aurten Europako kultur hiriburua, proiektu horretan hizkuntzak, kulturak importantzia handia daukatela. Eta gaurko foroak hori azpimarratzen du. Gu ez garala nazio arte mailan kosmopolitismoan murgilduta dauden herri bat, baizik gu daukagula hizkuntza propio bat, kultura propio bat, munduari zabalik, eta gaurko foroan hori islatzen dugu. Gure kultura, gure gainera Europan daukagun txertatzeko modua egiten dugula izaera propio batekin. Eta nik uste dut lehenago guk gure erakundean Euskararen zuzendaritza pasatu dugu izatea hizkuntza berdintasun zuzendaritza, alegia hor eman dugu pixka bat baita ere ikutsu ideologiko bat izendapenean bertan, eta Mikelekin zuzendariarekin aipatzen nuen, eta berak esaten oso importantea dela hizkuntzen elkartasuna, hizkuntzen arteko elkartasuna, eta gutxien, egoera gutxituan dauden hizkuntzen arteko
solidaritate hori, elkartasun hori oso importantea dela. Gaurko foroan hori jorratzen dugu baita ere. Esperientzia trukatu, ongi egiten ari geran gauzak baita ere, elkarrekin partekatu, eta nik argi daukat gure hizkuntzarentzako gaurko foroa oso garrantzitsua dela. Hain zuzen ere, daukadalako oso barneratua tesi bat eta da gure hizkuntza dagoela bidegurutze batean. Joan dan 60 urteetan gure herriak hizkuntzaren normalizazio ikuspegitik urrats oso importantek eman ditu. Hizkuntza bateratu eginda, hizkuntza batua daukagu, hezkuntza sistema martxan jarri da goitik behera, hasi haurreskoletatik eta unibertsitate arte. Urrats oso importantek egin ditugu, baina euskararen eta hizkuntzaren erabileraren ikuspegitik une honetan ahuldade oso importantea dauzkagu. Bidegurutzea horretan gaude eta asko daukagu berritzeko eta asko daukagu ikasteko. Eta horregatik, ematen diot nik foro honi importantzia handia. Bukatzeko, azkeneko ideia bat, badakit gaurko foroan literaturari, idazlei, itzultzailei ematen diozuela baita eta emango diozuela importantzia. Eta justu gaur kasualidadez gure erakundeak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, bere ohorerik eta bere errekonozimenturik garrantzitsuena urtengoa eta urte honetakoa ematen dio euskal idazle handi bati, Ramon Saiz Arbitoriari, eta justu hori azpimarratzea besterik ez. Erakunde bezala, ze garrantzia ematen diogu gure sortzaileei, gure herrian, gure kulturan, gure hizkuntzan edukiak sortzen dituztenei, hasita biztan da idazleei, horiek sortzen dutelako gure etorkizuna, hain zuzen ere, gure ondorengoek konsumituko dituztelako sortzaileak sortzen dituzten eduki guzti horiek. Horiei omenaldi egingo diogu gaur, eta espero dut gaurkoan zuek ere horren inguruan jardutea. Eskerrik asko. Arantza, Saipaia, Miren Azkarate, Markel Olano, mila esker, hauek beraz abiaburukoak, ekin ditzaiogun lanari, esan bezala eskua betelan izango dugu urrengo egunetan, utziazue berriro ere gogoratzen, lehen ere aipatu dudana, uler dezazuen, tartean sartu behar baldin badut, aleginduko naiz modurik txukunenean eta dotorenean egiten, baino denboraren kontrolarekin zorrotz jokatuko dugula gogorarazi nahi dizuet. Eta Aranatxak aipatu duen bezala, gogoratu nahi dizuet ere hau foro bat izatea nahi dugula, parte hartzea nahi dugula, eta horretarako bibide nagusi izango ditugula. Txartelen bitartez idatzi zuen galderak guri helaraztea eskertuko dizuegu, hau da, egin nahi dituzuen gogoetak, galdera zuzenak dena direlakoak, geuri helaraztea, eta horrez gainera, Twitterren bitartez ere ibiliko gara, Twitterren bitartez ere zuen galderak geuri iritsaraztea eskertuko genuke horretarako, traola hori erabiliko dugu, Donostia Forun, entzuten ari gara, zer esaten ari den, honen inguruan jasoko dugu, zer esaten ari den, eta horrez gainera, nahi izan eskero, Twitterren bitartez ere zuen galderak jasotzeko prest izango gara. Bistan da, aniztasuna dela gai nagusia, esan gabe doa, euskera izango dela oinarri hizkuntza. Euskeraz, saiatuko gara, alik eta aldeun neurrian behintzat, euskeraz oinarri hizkuntza izaten egun hauetan guztietan. Hau, esaten dizuet, behar izan eskero, aldibereko itzulpen zerbitzua, hizkuntza desberdinetatik erabilgarri duzue, behar izan eskero, mesedez, erabili esazue, ez dakit guztio jaso duzuen jadanik, eta ala espaldin bada, gero sarreran ere izango da. Ekin diezaiogun beraz lanari, eta hitzaldi nagusia edo sarrerako hitzaldi nagusiaren txanda dugu jarraian zuzen, gomen izango da geure gonbidatua. Hizkuntzak garapenerako eragile garrantzitsu bat bezala ikusten ari gara, ideia horrek izugarrizko indarra hartu du, eta jasangarritasunarekin lotzen da hizkuntzen kudeaketa, baino bada honetan zer sakondua, eta horixe da jarraian izango dugun aukera. Aparteko aukera esan dezagon, gomen baldin baita, arlo honetan mundu mailako aditurik entzutetsuena esan dezagun. Horren aurkezpena edozein kasutan, Jon Sarasuak egingo du jarraian, zaki Jon mundudan, hortxe. Berak egingo du jarraian Susanen aurkezpena, berak jarriko du gaia bere testu inguruan, eta ondoren izango dugu, geure gaurko gonbidatua entzuteko aukera. Jon?
Eskerrik asko, Pilar. Egun on guztioi, eta ongi etorri. Gaurko lehen saio honetara. Protokolo gutxirekin hasiko gara gu, pajarita ere etxean hastu dut gaur, eta baina, eskerrak eman behintzat torri zareten guztioi, baina bereziki bau posible egiteko lan egin duzuen guztioi, ezta? Pilarrak esan duen moduan, Susan Romain izango dugu gaurko lehen izlaria, eta bere eskutik kontzeptu zabalekin hasiko gara. Nolabait esan ezagun, zabaletik edo urrutiko kontzeptu handi xamarretatik begiratuko diogu lehen kolpe honetan, gaur hemen bildu gaituen gaiari. Hizkuntzen eta hiztunon esparruak, eskubideak eta garabideak bermatzeko alor zehatzagoetara murgilduko gara gero, gaur eta bihar, baina galdetu dezakegu, ez da zergatik eta zertarako ari garen honetan. Ze arrazoi bide ematen diogun gure buruari hizkuntzen aldeko lan honetan. Eta ze arrazoi bide ematen diegun munduko beste eragilei, gure lan hau apur bat urrutitik, deseroso eta astuntxo behar bada ikusten dutenei. Romain andereak iraunkortasunaren eta garapenaren esparruan kokatu nahi du, hizkuntzen aniztasuna. Egia da iraunkortasun eta garapen hitzak problematikoak direla. Euskal hiztunok, besteak beste, aspaldi eta modu askotara egindako galdera da, ezta? Ze garapen ordea bidean hizkuntza galtzen badugu. Ziurrenik garapen kontzeptuari atzetik iraunkor adjektiboa jartzea ere ez da nahikoa, kontzeptu handi horrek, modernitate industrialaren mito, ipar, hortzimuga, autobide erraldoi horrek daukan inertzia osoa humanizazioaren bidean jartzeko. Hego Amerikan sumak jausai edo bizitza ona kontzeptuaren aritik galde dezakegu behar bada hobeto, ze lotura du hizkuntza komunitateen osasunak eta bizitza onak. Zertan laguntzen digute jatorrizko hizkuntzek, jatorrizko hizkuntza komunitateek o kultura komunitateek ondo bizitzen eta ondo bizitzen uzten. Askotan hizkuntza akademikoa eta hizkuntza burokratikoa erretorika bihurtzen dira, ulertzeko zailak, baina kaleko hizkuntzatik ahalik eta modu gertukoenean esan da, munduan hizkuntzekin gertatzen ari dena ikaragarria da. Tamaina handiko gertaera da. Galeraren erritmoa oso bizkorra da eta kontinente guztietan ari da gertatzen. Pixka bat euskararen eta munduaren hegoaldeko hizkuntzen arteko esperientzia trukeako zubiak egiteko lanean ari direnek horren adibide asko ikusten dituzte egunerekoan, baina lagin txiki bat besterik ez. Komunitate horietan adibidez ikusten da, eta ia hortan Romain Andereak zerbait esan diezaguken, garapena delako hori bultzatzeko programa, eragile, gobernu, gauza asko daude martxan, gobernuen aldetik, gobernuz kanpoko erakunen aldetik, bertako elkarten aldetik, eta egitate desoroso bat ikusten da hor, eta da ia beti, borondate honeko garapen alegin hori bera, jatorrizko hizkuntzak galtzeko faktore bat gehiago bihurtzen dela. Hori bizkortzeko ezpada, ezta? Eta Euskal Herritik bertatik egiten den kooperazioak ere ez du hori saihesten, ezta? Behar dugu, bai Europan eta bai munduan, gertatzen ari den hori izendatzea. Behar dugu formulatzea hizkuntzen lekua iraunkortasunaren, jasangarritasunaren, eta bizitza onaren ikuspegi zabalago batean. Eta alegin hortan, uste dugu baduela zerrekaria gaurko lehen izlariak. Susan Romain, hizkuntzelaritzan eta hizkuntzen antropologian irakasle eta ikerlari izan da hainbat unibertsitatetan, Oxford, Birmingham, Torontoko, Uppsala, Stanforden, besteak beste. Hainbat ikerketa egin ditu soziolinguistika arloan, hizkuntza aniztasuna, hizkuntza ukipena, hizkuntza aldaketa, hizkuntzen jabekuntza, hizkuntzen hezkuntza gaietan ere bai Europan, Eskozian adibidez,
eta bai beste kontinente batzuetan eta bereziki Pazifikoko uharteetan. UNESCO hizkuntzen inguruan argitaratutako hainbat txostenetan ere parte hartua da. Bereziki eta gaurko gaiari estuago lotuta, hizkuntza aniztasuna iraunkortasunarekin eta garapen iraunkorrarekin lotzen saiatu da, eta hori interesatu zaigu. Vanishing Voices izeneko liburua Daniel Netelekin batera idatzia horretarako deia izan zen. Zentzu hortan, esan daitekela, hizkuntza aniztasuna eta garapen iraunkorrerako helburuak lotzen, aintzindaria izan dela emakume hau. Esan izan du, ez dagoela benetako garapenik hizkuntza garapenik gabe. Eta garapenerako milurtekoko helburuen promesari eusteak, hizkuntza aniztasunari heltzea eskatzen duela. Horretaz mintzatuko zaigu gaur, Europari begira ere bai, baina abiapuntu bezala gure kontinente xahar hau barnebiltzen duen esparru asko zabalago bat hartuta, alegia mundua bera. Zurea daitza, Romen Anderea.